Baserri maitea, gaur idazten dotzut nire bihotzaren barrutik. Amagaz berbetan banengoen bezala. Haiene baserri maitea. Lurraren zatia zara, aterpea, gure zehazka, hainbeste bizien lekuko hainbeste historio. Esku zumeetatik, amets umiletatik jaioa zinen. Ezara etxe zoil bat, zure barruan daroazuz, aititen barreak, amomaren mozuak, amaren gozotasune, aitaren indarra, nebarreben arteko jolasak, izekoak, osabak, hainbeste gauze, eta zer esango dugu zure barruen bizi izan diren baserritarrei buruz. Osokoak, langileak, zintxoak, eskuzabalak, etxeko ateak beti zabalik, ogi erdia emoteko prest, auzolanaren indarra euren eskuetan, gure ohiturak mantenidu dabiez, euren gandik ikasi gendun zer dan ahalegine, adinekoen errespetua eta elkartasunaren balioa. Zuen izerdia sarritan minez bustita zegoen. Lanaren zamina, seme baten falta, abere bat gutxiago. Goizetik gauerako lana beti iziltasunean. Eskerrik asko baserritar maiteok, erro izeteagaitik, babes izeteagaitik. Zuen argia ez da itzaliko hemen gauzen bitartean. Gabriel Arestiren poema batek dinoan moduen eta Einaut Elorrietak abesten duena jakingo zue. Armak kenduko dizkidate eta eskuarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Eskuak ebakiko dizkidate eta besoarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Besorik gabe, zorbaldarik gabe, bularrik gabe, utziko naute eta arimarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Eutzi baserriari.